dira. Bai, eta nazkagarriak. Beldurra dukat. Bai. Eta gultzen gaituzte? Ez dut uste. Korrika. Bai, baina no.
Olatuako mugitu besoak, olatuak besala, suave, suave, suave. Hey, Ander, accidántate. Soy un ñoño. Aquí viene el director. Saluda zuek zantzete. Mejor decir. Nungoak zate zuek. Gu Claudiokoak gara! Horrela! Eta festivaleko... Ostixe! Gor Euskadi eta gor Euskal Herria. Hori! Ja? Hori! Soilik